Nolabait esatearren, COVID-19 krisiak edo pandemiaren ondoren hartutako neurri latz horiek guztiek justu urtearen momenturik eraginkorrenean, nolabait esatearren, harrapatu gintuen. Esan nahi dut, argitaletxe edo ekoiztetxeari begira, justu udaberrian bada udazken amaierarekin batera liburu gehien argitaratzen diren momentua. Beraz, itxierak harrapatu gintuen hainbat liburu prest genituela argitaratzeko. Gauza bera gertatzen zen liburu dendaren inguruan. Nolabait, fase honetan guztian, liburuaren eguna, liburuaren azokak, nobedade pilo baten mugimendua gertatzen da, eta hori guztia eten egin zen. Gauza bera gertatu zen kantina eta jatetxearen testu inguruan, ez? Udaberria da gure ekoizleentzat momenturik iaia emankorrenea. Urtean zehar baita uda ere, baina udaberrian hasten gara egin zuzen ere zorioneko fruitu goxo guzti horiek jasotzen, eta hori ere eten egin zen. Eta gauza bera, nolabait hemen egiten ditugun ekitaldiekin, mugimendu sozialei dagokien eguneroko lanarekin, udaberrian gertatzen direla hitzaldi, jardunaldi, mobilizazio, eta hori dena bertan behera gelditu zela. Gu, beste hainbat tokietako proiektuak bezala, hori dena eten egin behar izan genuen, eta baten aurre egin behar izan genion, galdera handi bati, ez, eta orain zer, erantzunik gabe izan genuena, eta gutxika irekia ala erantzuteko bidea aurkitu dioguna. Estatuko beste hainbat tokietan bezala, eta Euskal Herriko beste hainbat tokietan bezala, denok elkarren besteen gana begiratu genuen, besteen babesa, bestei galderak ere luzatu genizkien, baina aurkitu genituena izan zen galdera gehiago, ez? Liburu denda, estatu mailan badago liburu denda kritikoen eta politikoen sare bat, hainbat bilera gauzatu dituena bolada hontan, eta hor galderak besterik ez zuten, inork ez zuen erantzunik bilatzen, bakoitzak pixkat bere hildoa bilatu zuen. Argitaletxe txikiekin eta kritikoekin ere gauza bera gertatu zen. Hainbat lantalde bat suertatu zen, non parte hartu genuen, baina hor ikusten genuen bakoitzak bere bidea aurkitu behar ziola sortutako COVID-19 sortatutako galdera hori guzti erantzuteko. Dudari gabe, nolabait krisi latza etorriko dela uste dugu, baina modu berean badago nolabait krisia izendatzeaz gain eta nolabaiteko laguntza gehiago eskatzeaz gain uste dugu aukera ederra dela sektoreari buelta bat emateko eta seguru aski azpiegitura publikoen alde jokatzeko adibidez, horri ezinbestekoa dela bai kulturgintzan aritzen direnentzat, bai argitaletxeentzat, bai liburudendentzat, baina baita ere gizartearentzat ere. Orduan, nolabait agian hortik ez, jo beharko genuke. Ez dugu erantzun irmorrikorren aurrean, batez ere Durangoko azokaren inguruko kezkak edo liburu azokaren inguruko kezkak eta hori guztiak ikaragarrizko ondorioak ditu, baina, ez dakigu ere diru gehiago eskatzeaz gain, uste dugu ere beste hildo batzuetatik igual jorratu beharko geniokela galderari, ez? Katakrak badakizue, azken batean bada proiektu anitz bat, zeinean, azken batean ikuspegi politiko zabal batekin, eta azken batean Iruña eraldatzeko tresna bat, eta Iruña, eta kakotzen artean ere, baina mundua eraldatzeko ere saio bat da ere, saio txiki bat, eta alde hortatik ere, hori islatzen da hemen, liburu dendan, hori islatzen da ere kantinan, eskaintzen diren produktuekin, baina oso argi genuen hau martxan jarri zenean, horako proiektu batek behar zuela
azpiegitura handi bat, eta hori da batez ere goiko aretoa, ezta? Azken batean proiektu politiko batek behar zuen azken batean tresna handi bat nun jente asko bildu eta nun pixka bat aukera eman gizarte mugimenduei eta eragile kulturalei ere gauzak aurkezteko, eztabaidatzeko eta hori guztia, ezta? Horrek, tresna horrek noski kostu handiak izan zituen bere momentuan, eta hori ere neurrende batean da proiektu guztiaren baldintzatzailea, ezta? Goiko aretoa bezalako tresna bat izateak, azken batean suposatu zuen eta oraindik ere suposatzen du dirua. Nola egin genion aurre horri? Hasiera-hasieratik, komunitateari esker. Azken batean Katakrak sortu bazen, izan zen, jente askok laguntza eman zuelako, laguntza eman zuen bere eskuekin, bere ideiekin eta bere diruarekin, Eta, uste dugu momentu honetan ere, ezinbestekoa dela, lan komunitario hori eta berriro ere, pizka bat, gonbitea luzatzen diogu komunitateari ezta. Azken batean, mantendu nahi duguna ez da liburu denda bat, baita ere, ez da kantina bat, baita ere, ez da argitaletxe bat, baita ere, baizik eta da, azken batean, proiektu, haundi bat, eta behar duena, oraindik ere, eta gainera gatazka etorriko da, krisia aipatu dugu, baina, ziurazki, krisi horretan, gatazka sozialak areagotuko dira, eta, interes kontrajarriak egonen dira mai gainean, eta, pizka bat, gatazka horietan eragiteko, eta batez ere ikuspegi, justizia sozialean eta eskubide guztien defentsan aritzeko, hau bezalako toki eta tresna bat behar dugu, eta horregatik ere komunitateari deia. Eskaera bada ireki dugun bazkide kanpaina honetan parte hartzea. Hementxe guk nolabait komunitateari modu zuzenean esaten diogu, zuekin bai ala bai. Eta aukera ematen dugu Katakrakeko kide izatea modu batean bada komunitate zabalaren parte izatea, nolabait ekarpen ekonomiko bat egitea urtean behin, dagoen nolabait bakoitzak erabakitzen duenaren arira. Trukean, urtean behin edo biko topaketa batean parte hartzea, argitaletxeko liburu bat jasotzea, egiten ditugun ekitaldi erraldoi horietan toki privilegiatu bat izatea, batzutan oso zaila izaten denean aulki bat aurkitzea, eta ikastaroetan ere berapen bat. Hoixe da. Hori da, nolabait proposamen zuzena. Bigarren proposamena litzateke, Katakrak ere oraindik bere sentitzea komunitatearena eta Katakrakera etortzea. Guretzat orain, besteen bat proiektuentzat bezala, bizirautea dago erronkari garrantzitsuena. Eta datozen hilabeteetako galdera, krisi edo dena delako horri aurre egiteko, gure jendea ere behar dugu.